Diputatu jauna, zuzendariak, lagunok, egunon guztioi eta ongi etorri Gipuzkoako Foru Aldundira. Gaurkoa egun berezia da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat izan ere, omenaldi merezitako bat eskaini nahi dio euskal kulturan bide berriak urratzen hasi zen dantza konpainia bati. Aukeran dantza konpainia mugarri izan da euskal dantza tradizionalaren eraldaketan. Aldez aurretik ezarritako mugak hausten eta gainditzen ausartu zen, eta euskal dantza tradizionala oinarri izanik espresio bide berriak urratu zituen. Korrontearen aurka igeri egitea ez da erraza izaten, baina bai ezinbestekoa eta beharrezkoa bide berriak ireki, ikertu eta azken finean adierazpide berriak eraikitzen joateko. Pasioa, indarra, grina, hori guztia sentsibilitatearekin uztartzen denean emaitza bikaina izan ohi da, eta aukeran dantza konpainiak erakutsi du dantzaren adierazpenak anitzak direla eta baita sentimentuak eta emozioak adierazteko bideak ere. Hoy rendimos un merecidísimo homenaje a una de las compañías singulares, más singulares diría yo, de la danza vasca, Aukeran Danza Compañía. En 1997 rompió moldes, renovó la danza tradicional vasca con nuevas coreografías, nuevas maneras de entender e interpretar, de contar historias, de expresar emociones y sentimientos. Nos mostró una nueva forma de expresión artística basada en la danza tradicional vasca. Como les ocurre a todos los pioneros, los comienzos no fueron nada fáciles, pero hoy en día podemos decir que tras 20 años es una compañía plenamente consolidada, admirada y respetada. Denis Itxaso, kultura diputatuak ongi etorria eman nahi dizue guztiei, eta baita eskertza honen arrazoiak azaldu ere. Itxaso jauna. Egunon danoi, eta ongi etorri Foru Aldundira, egunon Edu, egunon Aukera Dantza Konpainia osatzen duzuen kide guztiei, egunon eta ongi etorri baita ere alkate jauna, Mikel Pagola, eta beraiekin batera gaur omenaldi honetara etorri nahi izan duzuen guztioi ere eskerrik asko. Gaurkoa pozik egoteko esan da, gaurkoa pozik egoteko eta ospatzeko eguna da, Aukeran Konpainiak 20 urte daramatza euskal nortasunaren eta kulturaren elementu jatorrenetako bat lantzen. Dantza. Aukeran Konpainiak 20 urte daramatza tradiziotik abiatuta esanahi berriak bilatzen eta berritzen. Harremanetan jartzeko dantza gizartearekin eta egungo joera sozial eta kulturalekin. Zeregin horren barruan, Edu Muruamendiaraz konpainiako zuzendariak eta kide guztiek gogo handiz egin dute lan eszenografia, jantzi eta koreografia berriak ikertzen eta prestatzen. Egia da, ahalegin hori ez dela beti ondo ulertua izan, baina egia da ere, Aukeran Konpainiari esker euskal dantza agertoki handietan ikusi ahal izan dela eta gero eta jende gehiagok jarraitzen duela. Horrela, sutargi ikuskizunari esker, euskal dantza gure antzoki eta auditoriumen zirkuitoan sartu zen eta eskaintza kultural gisa finkatu zen. Lehen urrats horren ondoren, beste obra batzurekin jarraitu zuen konpainiak. Bideak, Gernika, Burnia, Geltokian eta gaur egun Maurizia. Ikuskizun horien guztien baliabide eszeniko, musikal eta koreografikoek nabarmenki aberastu dute euskal dantza. Argi baitago Aukeran Konpainiak azken 20 urteetan eskainitako ikuspegi berritzaile hori ezinbestekoa izan dela aberastasun prozesu horretan. Gaur 20 urte betetzen ditu Aukeran Konpainiak eta hori ospatzeaz gain eskerrak eman nahi dizkiogu euskal dantza mundu osoko agertokietara eraman duelako eta agertoki horiek partekatu dituelako hainbat artista ospetsuekin.
besteak beste Igor Yebra, Lucia Lakarra edo Jone Santamariarekin. Horiek argudio indartsuak dira egiaztatzeko euskal dantza eta bere tradizioak inoiz baino biziago daudela Aukeran konpainiak egindako lanari esker. Segurazki, arrakasta horren oinarrian dago konpainiak ondo ulertu duela tradizioari zortzaion maitasuna ura benetan garatzeko egiten den lanean erakusten dela eta ez duela zerikusirik haren kontserbazio inmobilistarekin. Kasu askotan jarrera horrek eragiten baitu tradizioa alde batera uztea. Euskal dantza eta kultura maitatzen dugunok, gure kultura bizi nahi dugu gaur egungo errealitate eta egoeratik abiatuta. Eta horretarako ezinbestekoa da euskarak ezin hobeki zehazten duen lan bat gauzatzea, hau da bizi berritze lana. Beharrezkoa da tradizioei bizitza berria ematea, haiek bizirik irauteko. Nire ustez, Aukeran konpainiak 20 urte hauetan euskal dantzari eman dizkion maitasuna eta bizia dira haren adierazle nabarmenenak. Hoy en su 20 cumpleaños, en el 20 cumpleaños de Aukeran, podemos celebrar y agradecerles haber llevado la danza vasca a escenarios de todo el mundo y haberlos compartido con figuras tan relevantes como Igor Yebra, Lucía Lakarra o Jone Santamaría. Son poderosos argumentos para afirmar que la danza vasca y su tradición están hoy más vivos y presentes gracias al trabajo realizado por vosotros, gracias al trabajo realizado por Aukeran. Probablemente su éxito radica en entender que el amor por la tradición se manifiesta en el trabajo para un desarrollo auténtico de la misma y tiene poco que ver con su conservación inmovilista, que es la que en muchos casos puede acabar relegándolo al olvido. A los que amamos la danza y la cultura vasca, a los que creemos que la cultura es un motor de transformación, a los que creemos en una cultura con valores, nos importa poder vivir nuestra cultura desde nuestra realidad circunstancial actual. Y para ello es imprescindible una labor para la que el euskera cuenta con una expresión que la define perfectamente, bizi berritzea, bizi berritu. Es necesario aportar nueva vida a las tradiciones para que sigan vivas y, como decía antes, creo que es la aportación de ese cariño y esa vida a la danza vasca la que mejor define lo que Aukeran ha representado en estos 20 años. Zorionak Edu, zorionak Ander, Ane, Joritz, Ekain, Garazi, Oyer, Uxue, Eneko, Itziar, Olatz, Eli, Aitor, Jaione, Maribel, Ainhoa, Carlos, eta urte guzti hauetan konpainiaren parte izan zeraten guztiei. Benetan zuen ondarea importantea da, baina hori baino garrantzitsuagoa dena, hemendik aurrera etorriko dena ere ziur gaude oso hori baino agian importanteagoa ere izango dela. Zorionak eta eskerrik asko. Mila esker, diputatu jauna. Gipuzkoak merezitako eskartza hau aitortzeko arrazoiak 11 dira, diputatu jaunak ongi esan duen moduan. Baina gaurko honetan Aukeranek euskal artearen garapenean izan duen ekarpena ere ongi nabarmendu nahiko genuke. La aportación de Aukeran en el mundo artístico vasco ha sido trascendental. No podríamos entender el actual panorama sin reconocer la labor hecha por Aukeran durante todos estos años. Fernando Sáez de Ugarte es gestor de Dantzagunea, el servicio que la Diputación Foral de Guipúzcoa impulsa para favorecer los procesos de aprendizaje y creación de danza. Quiero invitarle a que suba al escenario para que nos dirija unas palabras. Fernando Sáez de Ugarte. Egunon. Guztioi, egunon Edu, hau da ezustekoa, erabat. Ezustekoa baita ere guretako, ze azken finean bai egia dagu benetan harro gaude eta benetan zoriondu nahi dizugu, anelako 20. urte honetan. Baina ez bakarrikan zuri, baizik eta konpainia osoari, Urnietako herriari, Sarobe zentruari, eta nola ez Gipuzkoako Foru Aldundiari.
nik uste alde batetikan, hementxe zerbait idatzita neukan, baina kasik ez diot jaramon gehiagorik egingo. Eta nabarmendu nahiko nuke behintzat hitz batzuk. Bata da aintzindaria. Hau da, 20 urte egitearena, badira urteak, eta gainera dantza garaikidean tradizionalean dantzan, hala eta guztiz ere, badira urteak, eta badira nik ustet herri honetan edo herri honetako istorio baten oso zati garrantzitsuenean. Bai? Ez dira nola nahiko urteak, zeu izan zaren halako urteak, urte berdinak. Ez dira urrengo urteak edo bezalakorikan, eta oso garrantzitsuak izan dira gure dantzaren bilakaeran, bai? Azkenengo 20 urte hauexek. Gipuzkoako Foru Aldundia baita ere oso aintzindaria izan da, dantzarekin, alde batetikan maiatza dantzan gogoratzen baldin badugu, edo beste aldetikan dantzagunea, bera. Dantzagunea, azken finean, izan behar zan, herrialde guztietan edo, izan behar zan alako zerbitzu bat edo dantza garatzeko, baina azken finean aintzindaria izan zen Gipuzkoako Foru Aldundia, eta bertan darrai, tinko, eta gogor, eta indartzu. Eta hori, nik uste zoriontzeko badala, baita ere. Orain dela justu 20 urte, 9 bide rama 5, halako gogoratzen, egitasmo batian, 9 koreografoek izan zuten aukera, beste hitz bat oso garrantzitsua, haien sorkuntzak nolabait ere erakusteko, bai? Eta hoien artean, edu, eta piezaren izena, aukeran, hortikan, badator alako zea, bai? De aquellos barros vendrán esos lodos, edo ez dekin nola den, bai? Nik ustet, alako orduan, dantza sortzaile gazte belaunaldi gazte horretan, bai? Oan ja, bilakatu da errealitatea, eta hementze momentu honetan eta disfrutatzen ari gara hoien zea, bai? Aquellos barros y aquellos lodos. Hala ere, dantzagunean ez gara inbeste aritu. Ze normalian zuk ez duzu dantzagunerikan eto bihurtu, behar saroi badakasulako. Eta dantzagunea eta dantzazarean ibili nahi dugu guztiok batera, benetako Gipuzkoako dantza sarean ibiltzeko eta eragile guztiak erakartzen dugun alako sare horretan. Bai? Beraz, dantzaren errealitatea 20 urte hauesetan nik uste konplexuago bihurtu dela, baina batez ere nik uste beti sortu inbier ditugula hitz hori aukerak dantza garatzeko. Ni Nafarroan edo bizi naiz eta bertan esaten dela beharra, bai? Baina ez da beharrean, baizik eta aukeran behar dugu oindikan aukera gehiago eto sortu, elkarrekin sortu, eta ia lortzen dugun nolabait ere profesional gehiago baita ere sortzaileekin batera aritzea. Hau da, edu, Juan Palomorena egin baino, profesional gehiago, yo me lo guiso, yo me lo como, eta ni naiz sortzailea, ni naiz dantzaria, ni naiz ekoizlea, ni naiz administratzailea, ni naiz, ze gehiago? Superman. Halako poteretzu eta ez dakit zenbat superpodereak edo behar ditula dantza konpainia bat edo aurrera jarraitzeko. Nik uste dantzagunean, dantzazarean eta eragile ezberdinen artean ea lortzen dugun sortzaileentzako aukerak, ematea, aukeran bidean jarraitzeko. Zorionak eta mila esker. Mila esker Saez de Ugarte jauna zure hitz horiengatik. Eta besterik gabe, hainbeste laudorio entzun ostean, ekin diezaiogun gaurko ekitaldi honen muina eta ardatzari. Eta horretarako Denis Itxaso Kultura Diputatuari berriro eskatu nahi diot, holtzara igo dadin mesedez, baita Mikel Pagola, Urnietako alkatea ere, eta esan diate beste norbait... Bai, mesedez. Bai, eta, txapela buruan jarriko dutenak baditugu, eta orain eskatu nahiko nioke, orain dela 20 urte, norbaitek ames bat izan zuen, zerbaitetan sinistu zuen,
zerbait berria sortu zitekeela, adierazpide berriak posible ez direla, eta amets horri erabat tinko eutsi zion eta amets hori tinko landu zuen. Edu Murumendiaraz, Aukeran dantza taldeko sortzaile eta zuzendaria. Txalo bat, erarentzara. Bai. Buruzagiak buruan txapela, orain Aukeran dantza taldeko beste kideak ere deituko ditugu eskenatoki honetara, eta nik izenak esango ditut, igo zuek nahi duzuen ordenean, Ander Errasti, Ane Antza, Joritz Galarraga, Jone Iriarte, Ekain Kazabon, Garazi Egiguren, Oier Laborde, Uxue Urruzola, Eneko Galdos, Itziar Uzkudun, Olatz Oribe, Eli Alberdi, Aitor Narbaiza, zakite, pentsatzen dut inor etzait dala aztu. Besterik bada esango diazue. No, quisiera llamar también al escenario a Jaione Jauregui, estrecha colaboradora de Edu Murumendiaraz y coordinadora del Centro de Artes Escénicas. Eta orain, momentuak merezi du eta familia argazkia ateratzeko gai garen denak argazkilariak esango digu nola kokatu. Esker mila guztioi. Edu, zuez eseri mesedez, gerturatu zaitez nigana. Hau da lanenetako marroia. Bueno, eta honen ostean, itzen batzuk edo esan... Zerbait apuntatutan. Eta ez dakit hainbeste gauza esan dezuten. Baina, bueno, aliningundu naiz, irakurtzen, ze moduz di joan. Bakizu urduri jartzen naizela lokago mobiletan, baina, bueno, zerbait aterako da. Aukeran urte berez... Aurten urte berezia da, Aukeran koreografiaren eta konpainaren 20 urte hurrena ospatzen dugulako. Atzera begira, hainbat zutargi sortu eta lortu ditugulako. Izena dugun guztia omen delako eta bideak, zuzenak ala ez, berritzen saiatu garelako. Hainbat eta hainbat herritan izan gara, bat guretzat oso berezia, Gernika. Eta hainbat elementu erabili ditugu, makila, ustaia, panderoa eta burnia. Ibilbide honetan geltoki asko ezagutu ditugu, eta guztietan jaialdiak izan ditugu musika eta dantza nahastean. Fusioak beti interesagarria dira. Eta bidean konturatu gera Eneko, Oier, Olatz, Itziar, Uxue, Garazi, Jone, Joritz, Ekain, Ane, Ander, Ainhoa, Maribel, Jaione, Carlos, Aitor, Eli eta ni neu, guztiak garela Maurizia. Eskerrik asko diputazioari.
Eskerrik asko Denis Itxaso, benetan, mila esker. Urnietako udalari mila esker, aukera emateagatik. Etorrezaten guztioi baita ere mila esker, eta aukeraneko zati izan zaretenoi, eta izango zaretenoi, benetan mila esker. Eta badakizute ni berbetan oso txarra naizela, eta gure agurrak ero gure eskerrak ematea zuentzako, hemen aukera dantza konbaina dago, eta espero dut ere aber ze asmatu duten gaurko eguna borobiltzeko. Mila esker, aukeran dantza konbaina.
Bueno, zoriona guztioi eta esker mila bi pieza zoragarri hauengatik. Zer esango dizuet, jarrai dezazuela horrela, 20 urteak bete dituzue, beste 20, 40, 60 aukera zuena da. Guk izan dezagula aukera urte guzti horietaz, hemendik aurrera dituzuen guzti horietaz, gozatzeko benetan zoragarria izango da. Eta esker mila, zorionak bihotzez, eta ohartxo bat, azaroak bostean, Victoria Eugenian zita garrantzitsua omen dugu aukeranen 20 urte hauetaz gozatzeko aukera. Emankizun berezia, Donostian izango mendalena, Gasteiz, Bilbo, ondotik etorriko dira guztia, baina primizia hemen izango dugu, beraz, hurrengo zita behintzat, hor izango dugu guztiok ere berriro elkar ikusi ahal izateko zorionak, eta orain mokadutxo bat hartzeko aukera izango dugu hemen, San Inazio gure patroia handiaren, kapilaren alboan. Egun ona izan dezazuela eta zoriona guztioi.